Egungo kapitalismo espezistaren hiltzeko makinak dira hiltegiak. Gizakiz besteko animaliak zapaltzen dituen botere egiturak bere esku dituen baliabiderik adierazgarrienetako bat. Euskal Herriko mugimendu antiespezistak hiltegi guztiak itxi nahi ditu, Gasteizko honen ateak itxi behar izan zituzten bezala. Gizakiz besteko animaliak zapalduko ez dituen gizartea nahi dugulako. Urratxez urrats animalien askatasunerantz bidea egiten ari gara. Euskal Herriko antiespezistok mezu garbia zabaldu genuen ia duela urtebete Bilbon. Animaliak askatzera heldu ginera esan genuen. Horixe berretsi nahi dugu gaur, hemen, Gasteizen, errentagarritasun ezagatik 2005ean itxi zuten hiltegi honen aurrean. Eta horixe berretsiko dugu Bilbon berriz ere datorren azaroaren batean. Kalera aterako gara, atzera bueltarik ez duen gure bidean beste urrats bat egiteko asmoz. Animalien askatasuna dugu helburu, eta hori lortzeko bat egitera deitu nahi ditugu hemendik Euskal Herriko ekintzaileak espezismoaren aurkako jarrera hartzeko prest diren guztiak. Indarrak batzeko beharra jarri genuen iaz mai gainean, eta gaur ere horixe esan nahi dugu. Indarrak batu behar ditugula, zapalkuntza guztien aurka bat egiteko prest garen guztiok. Martxan garaia da, eta ona etorri gara gaur Euskal Herriko 11 kolektibotako antiespezistak. Gaur atzo baina gehiago gara, eta ehuntzen ari garen sarea geroz eta handiagoa da. Antiespezismoak Euskal Herriko mugimendu politikoen artean dagokion tokia lor dezan ari gara lanean. Hemendik kanpo ere, Espainiako estatuan, xede bera duten 11 taldek eta norbanakok eta gaur indarrak batzeko urratsa egin dute haiek ere, espezismoaren errealitate gordin gogor eta bidegabea agerian uzteko. Gasteiz, Madril, Barcelona, Valentzia eta beste 11 hiritan kalera atera gara espezismoaren zapalkuntza argien islatzen dituzten azpiegituren aurka egiteko. Hiltegirik gabeko gizarte bat nahi dugulako. Sentitzeko gai diren norbanakoak sistematikoki hiltzeko sortutako eraikinak normalizatzen dituen gizarte bat guztiz bidegabea delako. Kapitalismoak espezismoaz baliaturik gizakiz besteko animalien erabilera eta eksplotazioa ohiko bilakatzen du. Eta horrek ondorio du beste animaliok objektu huts bilakatzea, produkziorako indar eta baita lehengai ere. Ekonomiaren araberako balioa baino ez dute, gizakion interesen arabera. Zenbakiek ederki islatzen dute egoera hori. Europako hiltegirik handiena jarri dute aurten martxan Binefarren, eta han, egunean, 32.000 txerri hiltzen dituzte. Espainiako estatuan urtean 50.000.000 txerri azten dituzte baliabide gisa erabiltzeko. Euskal Herrian ere datuek agerian uzten dute zenbaterainokoa den espezismoaren indarra. 2008. Urtean, 66.5 milioi animalia baina gehiago hil zituzten Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Nafarroko hiltegietan. Hiltegietan hiltzen dituzten gizakiz besteko animalien kopurua anitzez ere handiagoa dela badakigu. Eusko Jaurlaritzak ez duelako hildako untxi eta hegaztien inguruko daturik. Nafarroan bakarrik, iaz, 2.2 milioi untxi baina gehiago hil zituzten, eta 63.6 milioi hegazti baino gehiago. Leon Tolstoiren hitzak, gure egiten ditugu antiespezistok. Hiltegiak existitzen diren bitartean, gudalekuak existituko dira. Denontzako gizarte justuago baten alde lan egin nahi dugulako, hiltegiak isteragoaz.